Arratsalde on denoi, ongi etorri. Besterik gabe, hasiko gara gaurko saioarekin. Denok ezagutzen duzuen bezala, antolatu dugu gaur saio bat, non egin behar dugun azterketa bat, juridiko aldetik Euskal Herriko Pilota Selekzioaren inguruan begiratzeko ze etorkizuna lortu dezakegun, eta hortarako ere gonbidatu ditugu mahai honetan daudenak lehendabizi Inigo Sancho, jurista eta aditua Euskal Pilotan, eta horiekin batera beste bi gonbidatu berezi, mahaiaren beste aldean ardi motzaileen mundukoa, bertako esperientzia dakarkeguna, Joseba Atar, eta Alan Oziel, munduko kontseiluaren ordezkaria, baita ere azalduko digu beraien esperientzia eta nola izan den ibilbidea Euskal Herriko ardi motzaileen integrazioa bertako kontseiluan. Besterik gabe, pasako diot hitza Joseba Atardi kontatzeko beraien esperientzia. Aurre, Joseba. Entzuten da? Bai. Bueno, eskerrik asko, danoi, Batuzpe Martin eta Enigo eta antolatzaile, beste antolatzaile gonbidapena luzatzea etxik. Joseba Atar naz, Euskal Herriko ardi motzaileen elkarteko lehendakarixe. Eta, bueno, berez izatez Inglaterrakoa naz. Baina, ondela 21 urte hemen hau bizitzen, eta hola, etorri nizan euskaraz ikasten, eta hola. Gurea da ardiak moztea. Ez ardiak, hain zuzen be, baizik eta artilia. Zaiatzen gara, ardiak ez mozten, baina artilia bai. Eta Euskal Herrian daude milioi bat ardi. Hemen, eta beste hainbat herrietan, ogibide bezala kontsideratzen da ardi mozketa. Ondo. Beste hainbat herrialdetan, kirola bezala onartuta dago. Zelanda Berrian, Australian, Erresuma Batuan, Irlandan, beren egun egon ginen Irlandan, Euskal Herria ordezkatzen. Dakigulez, galera lehenengo kirol taldea, Euskal Herria osoaren alde lehatzen dauena. Nola lortu genuen ofizialtasuna? Hau da, horregatik etorri naz, konpartitzea zuekin, gitxu gara bera gure ibilbidea. Oso ezberdina izan da, pilotaren kasua oso ezberdina da. Baina, biokoiez bide berdinetik. Eta gure nahia da Euskal Herria ordezkatzea. Euskal Herria, 7 lurraldean izenean. Mundu mailan urtero egiten dira lehaketak, txapelketak, ardiak mozten. Ahalik eta harinen eta ahalik eta hoberen. Kalitatez puntuatzen da, kalitatea puntuatzen da, ezta? Bale. 3 urtean behin ospatu egiten dira munduko txapelketak. Eta parte hartzen ditue, gitxi gora bera, 30-35 herrialde ezberdin. Horren arau guztiak dauz, sortu zituen munduko kontseiluak. Munduko kontseilu badago, mundu mailan, eta hemen daude horren ordezkariak, eta urtero batzen dira, askotan Skypeetik edo bideo-llamadatik, baina 3 urtean behin presentzialki ere batu egiten dira. Munduko 2023an ospatu zen munduko txapelketa Eskozian, Edinburgon. Eta ara jun nintzen, eta espreski helburu bataz. Zan, munduko kontseiluen aurrean azaltzea Euskal Herria zer dan, nor garen, Euskal Artzaintza zer dan, eta eskatzeko baimena nazioarteko lehiaketetan parte hartzea. Munduko kontseilu horrek osatu egiten ditu hainbat herrialde, 15 hain zuzen be. Tartean, Espainia eta Frantzia. Edinburgora joan aurretik, Espainiako moznaileengan hurbildu ginen. Eta oso argi komunikatu genien gure helburua zein izan zen. Gure helburua izan da, zuei lagunduko dizuegu, azkenean lagunak gara, eta alkarraz egiten dugu lan askotan,
Baina gure helburua izan da, hori, Euskal Munduko Kontseiluaren gana eskatzea, ofizialtasuna Euskal Herriaren alde. Eta ados gu esan. Gainera, Munduko Kontseiluko kidea izan da, horren izenien eskatu genuen baimena. Mozioa sartu zuen Espainiak. Euskal Herriak ordezkatu ahal izatea, Munduko Kontseiluena. Eskatu nun, nire, inglesez mintzatzen dutela. Baina, ondoan eukin nun, Espainiako ordezkaria, eta bestaldien, Frantziko bi ordezkaria. Azaldu genuen, nola gure hartzaintza, gure historia, gure tradizio eta bar, eta amaitu ziren batzuk negarrez, emozionatuta. Azkenien esan nien, hau da International Sheep Shearing Championships. Ez da intercountry, da internation. Nation ezberdintasun handia dau nazio eta herriaren artean. Zein da? Herria da politiko. Eta nazio da jendea. Eta gu ibili ginean, eta gabiz jentean izenien. Euskal dunon izenien. Euskal herriaren izenien, alegia. Eta aho batez onartu zuten. Eta ordutik aurrera, jun aurretik hemengo politiko batzuk ezaben sinisten. Eta nik izan nien, ofizialtasunaren bila goiezela. Animo txabal, que no te van a dejar. Hori izan zen hemengo erantzuna. Alate guztiz jun ginen, eskatu genuen, eta onartu zuzkuen. Bueltau ginen Eskoziatik ofizialtasunarekin, oin dela 2 urte. Eta azkenengo 2 urtetan, guretzat izan da, kriston bidai luzea, eta askotan, entidade bakoitzen gana juten garen, emoten zen, palanka bat eskungi ginen atea jotzen, zatik ez askoen irekitzen atea, horren lehen esan zeran politikoek eta horren gana jun nintzen, telefonoz eta deika eta esostien erantzun, urte bete ditxauten, eta gaur egun gure esperientzia izan da hori arte, oso zaila, zetik ez dugu aurrerako pausuek emon legalki. Guk sortu dugu gure elkartea eta horren izenien egiten ari gara gauzak. Munduko Kontseiluko batzar horretan egon zan, nire onduen dagoen, Alan Oldfield. Alan da Zelanda Berriko munduko txapelduna, guraizeaz. 2009an izan da munduko txapelduna. Aparte da, Hego Hemisferioko eskiladoreen ordezkaria, Munduko Kontseilua. Eta bera egon zen batzar horretan, noiz azaldu genuen gure mozioa. Eta ointxe pasauko diot berari hitza, inglesez azalduko dago eta nik itxulikot, eta bera konpartitzeko pixka bat bere ikuspuntutik nola ikusten du. Erresaltau edo nahi dutena azpimarratu da, guk lortu dugu ofizialtasuna 7 lurraldeen izenien. Eta gero, hori lortzuta gero, inok ez daki zelan kudeatu behar den hori. Eta topatzen ari gan oztopoekin da oso kantzagarri izaten ari da. Eta horregatik sortu genuen gure elkartea eta guk gabiz gure Kontseiliotik egiten alik eta gehiago. Alan, I'm just going to ask you to share a little bit about the World Council meeting and what your role is in that and how you see the Basque Country. So hi everyone, I'm Alan Oldfield. I compete around the world in shearing competitions. I specialise in hand shearing. Mundutik ziarri bintzen da kompetitzen eta bere espezialitatea da modalidade honetan guraitzeaz egiten. So I've been travelling the world both competing and working as a shearer for several years now, since 2016, and in that time I've met a lot of shearers from probably 40 or 50 different nations now, including Basque shearers. 2016tik aurrera ibili da eskilatzen hainbat herrialde ezberdinetan eta ezagutu ditu hainbat eskiladore, hainbat pastore eta tartean euskaldunak ere. So when the World Championships were in Scotland in 2023, I was elected as the Southern Hemisphere shearing representative.
and so I took part in the World Council meetings. 2023an ospatu zen munduko txapelketan bera izan zen izendatuta eskiladoren, hego hemisferiako eskiladoren ordezkaria eta munduko kontseiluko batzarretan parte hartu zuen. So when Spain put forward the motion for Basque to be allowed to compete as a nation, personally I thought I couldn't see any issues with it, especially with the case that was put forward, and it passed unanimously. There was no objectors to the motion. Orduan azaldu zuenean Espainiaren izenean horren mozioak Euskal Herria rekonozimentua eta onartzea, beren ikuspuntutik ez zuen ikusi inolako arazorik ez emoteko. I've since spoken to many shearers and mentioned it to friends about Basque being included, and everybody I've spoken to, including Spanish and French shearers, have all been in agreement that there's no reason why Basque shouldn't be able to compete. Ordutik aurrera, hainbat eskiladorekin egin du berba, eta ez da egon inungo oztoporik, inungo kontrakorik esaten Euskal Herriko moztailek ezin dutela parte hartu. And I find it interesting finding out that there's an issue with the different regions of Basque being recognised differently, and it's interesting to me because whenever I've met people from Basque country, I heard other people talk about Basque shearers, there's never a point of difference between whether it's French side, Spanish side. Berentzako oso harrigarria da enteratzea hainbeste ez adostasunak dauzela, Euskal Herriaren barruan. Berentzako oso argi dago, naiz eta ipar Euskal Herriko izan, hego Euskal Herriko izan, Euskal Herrikoa gara. Eta berentzako argi eta garbi ikusten du. To me, it's a bit like I'm from the South Island of New Zealand, where there's a lot less people, but all of the government and most of the sporting bodies are in the North Island. To me, it feels like splitting the Basque country would be like allowing the North Island to compete and not the South, or yeah. Berentzako metafora bezala erabiltzen du, bera Zelanda Berriko hego irlakoa da, eta naiz eta jente gitxiago egonan eta gobernuak eta horrek guztiak egon ipar Zelanda Berrian, horrek banatzia izango zen iztie bestiei konpetitzen eta egokuei ez. Orduan, naiz eta ego eta ipar Zelanda Berria izen, Zelanda Berria da. So yeah, I identify as a New Zealander, as I'm sure like all Basque shearers see themselves, identify as Basque, so it makes sense to me that you would compete as a nation. Bera sentitzen dau Zelanda Berrikoa, eta gitxo. Orduan, berentzako oso argi eta dago, Euskal Herriko moztailek ere, sentitzea Euskal Herrikoa, eta punto. Yeah, wish you luck in your endeavours and hope. Sorte hon, deseatzen gaitxu, eta hemendik aurrera zozer antolatzerik gure artean posible da. I hope I hear good news in the future, and Thank you. Eskerrik asko. Eskerrik asko, thank you. Bueno, jarraituko dugu programarekin, eta hemen ikusten zuen bezala, orain Inigoren interbentzioa dator, hasiera batean pentsatu genuen zuzenean pasatzea eztabaidara eta galderaz dena betetzea, baina Inigo nahi dugu aurkezpen bat, eta hola ditzen bat zaizu, Inigo, hasiko gara horrekin. Bale, oso ondo. Bueno, eskerrik asko konbidatu izanagatik, eskerrik asko hau antolatu izanagatik, baita erreza gaur egun gauzak antolatzea, eta, bueno, nik ez dakit pizkat apurtxu beda aspertzeko asmaukat oin, baina azkar egingo du. Bueno, igual selekzioa baino nik aurrenekoa mito bat apurtu nahi dut. Beti, hor Martxelekin eta zenbat urte eman ditugu lan esaten ofizialtasuna, eta, bueno, hola ematen nuka, ez. Nik ofizialtasuna baino nazioarteko aitortza. Ofizialtasuna zer da, azken finean, ofizialtasuna gaur egun interneten ere ikusten duzunean
ez dakit, musika talde batek zerbait, gora bera bat egon dala, eta ez dakit, eta musika talde horrek esaten du, komunikado ofizial, eta zer da ofiziala? Guk zerbait ofiziala egin dezakegu, nik uste dut baiet, nik uste dut gauza ofizial asko egin dezakegula. Eta, bueno, orduan, gauza bat da ofizialtasuna, eta hori azken finean da, bakarrik, nazioarteko aitorta, nazioartean, edo nazioartean egituratuta dauden, edo estandarizatuta dauden egitura batzuen barnean aitorpen hori jasotzea, eta hori besterik ez da. Baina ofizialak zeintu diren, zeintu gauza diren ofizialak? Ofizialak izan daitezke gauza asko. Ez bakarrik lege batek esaten duelako, baizik eta guk gauza ofizialak egin alditugulako, EHPK egin alditu gauza ofizialak, ez dakit, plataforma batek, elkarte batek egin ditzazke gauza ofizialak, eta hori da, lehenengo zera, ni beti hautzi nahi dudana ofizialtasuna dena. Nazioarteko aitortzen naiz eta, bueno, lehenago igual manifestazio gehiago egiten genituen, eta ofizialtasuna lema ona zen, baina, bueno, hori da azken fina. Baina Euskal Herrian daukagun arazoa edo pizkada aipatzen aritu zariena da hor bereizketa bat badaukagula, bereizketa administratibo hirukoitz bat badaukagula, ez? Eta orduan hiru administrazio, bueno, hiru, edo bi edo hiruren pean gaudela hori argi ikusten da. Orduan, zer gertatzen da, administrazioak horiek bai bereizketa bat egiten dutela. Administrazioak beti arautzen dira zuzenbide publikoaren bitartez. Zuzenbide publikoa, eta gero beste bat, izango litzateke, zuzenbide pribatua. Esaterako klub, elkarteak eta horiek danak dira zuzenbide enpresak, danak dira zuzenbide pribatukoak. Hau da, enpresa batek ardezake jendea Bizkaikoa, Arabakoa, Lapurdikoa, ez dakit nongoa, eta ez da, bueno, enpresa euskalduna. Eta horrek baliatzen du zuzenbide pribatua. Eta zuzenbide pribatua bada mekanismo oso eraginkorra, zakitik eta administratibo baten pean bizi garen ontzako, baseterako ikastolen elkarte bat egiteko. Ikastolen elkarte bat, nazio mailakoa, edo bertsolari elkarte bat, edo beste egitura batzu, hortarako baliatzen dugu zuzenbide pribatua. Eta hori da, nik beti, eta paradogikoa da, zeni ezkerrekoa naiz. Eta paradogikoa da, batzutan ezkerreko jendeak, ezkerreko batzuk, horren alde egitea, azken finean zaten duzu, jode, ezkerrekoa, publikoa ez, publikoa bai, baina gu Euskal Herrian bizi gara, eta publikoa hemen izango litzateke egitura badiru provintzietakoa, bale, onar dezagun hori modu transitorioan bada ere, baina ez betikotu hori mesedez. Orduan, bai, eman, a ber, bai, ez dugu ikusten, egungo marko juridikoa, bai, igual hobeto, ze. Ez dakit, hemen digo handi. Bale, egungo marko juridikoa eta izaten duen hemen Estatu Espainola. Eta Estatu Espainolean, nahi eta nahi ez, badago, 1978ko konstituzioa, eta hor kontu bat argia da, 158 garren artikuluan, esaten du, las comunidades autónomas podrán asumir competencias en las siguientes materias. Eta 19 garren atalean, promoción del deporte. Eta nik uste dut hori, oarkabean pasatu zela, 1978, pues deporte, pues sí, que hagan deporte, que hagan gimnasia, yo no sé. Eta, bueno, horren ondorioz, nik uste dut, autonomia gehienak ere, etzirela jabetu horrek eukitzezakeen potentzialaz. Eta esaterako, Gernikako estatutuan, 1978an, lege organikoa 379 uste dudala, hor agertzen da, 14G, agertzen da, ez, punein ez, parkatu. Ari nintzen, marko juridiko Estatu Espainolekoan. Estatu Espainoleko kirolaren legean agertzen da, kompetenziaz del CSD. Komunikabide batzutan gora eta bera aritu dira CSD dala eta ez dala. Eta CSD-ren, Consejo Superior de Deportes, Kirol Kontseilu Nazional Estatalaren kompetenzietako bat da autorizar la adhesión a las correspondientes federaciones deportivas internacionales. Hau da, baimen bat eskatu beharra dagoela euren bitartez. Hau da, CSD-ek baimendu edo onartu egin behar duela. Hemen, gogoratuko duzue, 2022an okerazpana, zeila urteak, jone egiten zaizki. Zera, emendakin transakzional bat egon zanean, hor, Euskal Selekzioak lortu ditugu ez dakitzer, eta hor valorazio asko egon ziren emendakin horren gainean.
nik bere momentuan, eta uste dut idatzi genuela zehozat, ez nuen ondo ikusten, gehiago ikusten nuelako, batez ere, baliatzea arlo pribatutik gehiago bultzatzea, eta batez ere ikusten nuelako asko zegoela hor borondatearena. Ze, karo, esaten duzu, bale, konstituzioa 78koa, estatutua 79koa, kompetentzia 79tik, bale. Eta 2020 urtean, zergaitik ez daude federazioa onartuta? Zergaitik ez daude federazioak onartuak izateko, federazioak berdin zait, zein federazio, onartuak izateko nazioarteko federazio baten gauzak bi bakarrik behar dira. Lehenengoa da, batek borondatea euki eta eskatzea, eskabide formal bat, zu bazkide izan nahi du. Eta bigarrena, besteak, goikoak, borondatea euki eta zu onartzea. Besterik ez da behar. Hori kuadrilla bat da. Eta askotan esaten dugu publiko-pribatua, pribatu-publikoa. Nik askotan aipatzen dut, unibertsitatean klaseak emateko, orango harrikada baten esan hostia, igual klaseak emateko unibertsitatean, eta azterketa bat egin nuen, eta galdetu ziaten. Eta, karo, estatuaren, konstituzioaren 14. artikulua berdintasuna, eta, karo, eleizan emakumezkoak ez daude. Horrek ez du urratzen 14. artikulua, jode, zin nintzen egiten, urratu egiten du, ez da ditzen, gaina, eleizaren kontra, are motibo gehiago, urratu egiten du, ez da gizet, ez da onartenik, eta uste dugu konstituzionala, eta zantzian, ez du urratzen, elkarte pribatua delako. Balasa egon, euskera azterketa bat etzan, azterketa bat besterik etzan zuzenbide azterketa, beraz, aprobatu egetatu nintzen, eta orduan horriak ikusten nuen, hostia, eliza pribatua, eta ez dakit hemen, Bizkaian gaude, baina, Irungo edo Hondarribiko norbait baldin badago, eta zaten badu, neska bakarrik kantinerak. Zer ingo dugu? Egingo dugu alarde pribatu bat. Egingo dugu alarde pribatu eta neska kantinera. Hor badaukagu. Baina, zergaitik ez da zera izan, zergaitik ez da ofizialtasuna onartu eremu federazio gehiagotan, gauza bakar baten gaitik, ez delako eskatu. Esaten dutenean, gu lortu dugu, hostia, gu lortu dugu, 2025 urtean, baina, hostia, Martxel, hemen hasi ginen naze, gazteak ginen, eta jode, oen ja, gure anteoko gure gauzak, eta zenbat aldiz, esan diegu batzuei, pribatuan eta publikoan, pinga, eskazazue, egin zazue, zartzazue eskabidea. Eta beti, erantzun bat egoten zen. Hiru hitzetakoa. Ez, orain ez da momentua. Lau hitzetakoa. Orain ez da momentua. Bai, nahi dugu, baina, orain ez da momentua. Azkeneko adibidea esango ditzuet, 98an, kirolaren legea aprobatu zenean parlamentuan, Ugar borratuko duzue kamiseta bat, Urkullu berak ere, jantzi egin zuen ezeiten kamiseta, eta horren inertziaz, esan genien, hitz egiten genuen, Txato Agirrerekin esaten genio, hostia, hoina momentu, badaukagu kompetentzia, badaukagu lege bat babesa ematen diguna, izkade esatela UEFAn sartzea, hoin ez da momentua, baina Gibraltarrek esan zuen, orain bai da momentua. Gibraltarrek zegin zuen, sarrera eskatu eta ukatu egin zioten. Jo egin zuen tasera eta tasek esan zuen. Ez, eskabide hori onartu egin behar duzue tramitera. Tramitera onartu behar duzue, nahi duzuen ala ez. Bale, tramitera onartu. Baina tramitera onartzen duzunean, hor bigarren lana oso importante dena da lan diplomatikoa da, jendea konbentzitzea. Hori besterik ez dago. Pilotarekin esaterako da, zur Guggenheim, Gernikako museoa, Sagardotegi, ez dakitzen, eta beste, eta zemajo garen, ez dakitzen, eta hori besterik ez dago. Konbentziten badituzun, barruan zaude. Espainiak egin ditazke nahi beste lege, Euskadik egin ditazke nahi beste lege. Eurek ez badute nahi, ez gaituzte onartuko. Eurek nahi badute, onartuko gaituzte. Hor besterik ez dago. Eta, hau ez tekin nola da. Eskerrak, Martin. Bakarrik hau ez dutu esaten aginera, 79koa, 36 izan dut, eta turismo eta kirola. Eta kirolaren legea, Euskadikoa ere bai, funtziones públicas de carácter administrativo. Beira, egon ginean, 98an, egon ginean, nik ez da, hau privatizatu dana privatizatuta, eta horren estatuak ezin izango du esartxo berez egin.
Ez, baina importantea da, zeholan federazio bakarra egoteko, Euskadin federazio bakarra egoteko arlo bagoeteko. Zitera igual, berdin ditzu. Zuk esaten baldin baduzu, imaginatu bakoitzak daukala federazio bat saskibaloiarena. Zuk bat daukazu, zuk beste bat eratu duzu, zuk beste bat, eta nien ez gobernua, eta esaten du, begira, guztietatik zuri bakarri emango dizu. Besteak eroriko dira, besteak ez daukate funtzionatzerik, ez daukatelako diruri, eta orduan bakarrak funtzionatuko du. Hori bat, baina ezke gero horrek albideratuko dizu nazio mailako egitura bat sortzea. 98an, emendakin batzu aurkeztu genituen eta gure, Euskal Herritarrok edo komunista, ez dakit zentu ginen, entitate krisi horretan, 98an, sartu genituen emendakin batzu eta transakzionalerako bide bat zen, Kirol Federazioen batasuna, erabat pribatua ustea. Zergaitik? Lehen esan dudan gaitik. Herri zatitua garelako, eta horrek aterki lana egin zezaken Nafarroa eta Iparraldeko elkarteetarako, federazioetarako, eta bilgune izan ziteken, gero hoien bitartez nazioartean eskabideak sartzeko. Gero zueten hau egin zen, gertatu zen guztia, eta azkenean egin zuten beste egitura bat, erabat pribatua, eta erabat lotua 3 probintzietara. Eta horrekin egin zuten ere bai lanpostuetarako zera bat, batzuei lana emateko. Hori ere beti izaten da. Nafarroan ere bai, Nafarroan baukagu amejoramendua lehen ez dut aitatu, 82koa, eta honek ere bai, 94. artikula aitatzen du, kompetentzia esklusiboa, badago, promozion del deporte, Euskadin bezalako zea, eta kirolaren legeak ez du hainbesteko jorratzen, ez du, esan bidezko aipamenik ez du egiten, baina debekatu ere ez du egiten. Orduan, beti lege bat egiten dizutenean, eta zuk asmo bat daukasunean, jende asko esaten dizu, baina legeak ez dizu baimente, baina ez dite bekatzen ere ez. Egingo du, eta ikusiko dugu, noraino duko garen. Baina, Nafarroa hor dago, eta Iparraldean ere badago Frantziako Konstituzio Jakobino hori, 1958koa, eta aitortzen duena lurraldearen batasuna, eta kirolaren gaineko esan bidezko aipamenik ez du egiten, ez du aipatzen. Baina badago, Kodu Expo, Kirol Federazioak, direna eskudun bakarra nazioarteko lehiaketetarako kirolariak hautatzeko. Hor, marko estatala oso argia finkatzen du, baina hala ere, segiten du dezaten, bide pribatutik, ies bide bat badaukagula aukera bat. Gero, Frantziako Batzorde Olimpiko eta Deportiboak, kirolaren esparrurako errepublikaren printzipioekiko begirunerako zera esartzen du. Zera. 98an aprobatu zen legea, Euskadiko Parlamentuan, Gasteizen. Eta Aznarren gobernuak inpugnatu egin zuen, eta inpugnatzen zuenean suspensoan geratzen zen. Eta hor, bazegoen artikulu bat, 16.6, suspensoan geratu zena. Zer gertatu zen? Horrek esaten zuen, las federaciones vascas eran las únicas modalidades deportivas, que no sé qué. Eta, claro, jendea esaten zuen, pues no se puede. Eta nik esaten, pues sí se puede. Eta gogoratzen du, jo minela pilota federazioko zera batzar batera, eta nik uste dut... Izan zen San Franciscoan. Ez, hori gero, ez. Lehenago, zeneko nintzen, ez dakit, Anoeta edo Kirol elkarteren izenean, eta, zera, presidentea zen, Txema Aldamiz Etxebarria, eta gogoratzen dut, han jendeak planteatu zuela, zu, guatzen eskabidea sartzera, eskatu sarrera nazioartekoan, eta Txema Aldamiz Etxebarria nazi zen, eske ni abokatua naiz, eta ezin da, eta ez dakit zer, ze, klaro, kirolaren legea hor dago suspendituta, eta orduan ezin dugu, eta hori, eta, ostra, ni ere abokatua naiz. Eta kirolaren legea suspendituta egon ere, ez digu ez zertan ere debekatzen. Hemen, asamladak nahi badu, guk egingo dugu eskabidea sartuko dugu, eta onartu nahi bakaituzte, onartuko gaituzte. Legea, lege dala. Eta ez dakiz, eta azkenean, claro, batzu, no, que tira dicho el abogado, no sé, claro, hostia, pero que el otro también es abogado. Eta azkenean, bozketa izan zen, eta uniko 80ak, holango zerbait, pum, aldeko zer egin zuen, eta geratu zen, eskatu bat zutela. Eta Txema Aldamizek uste dut esan zuela, ikusiko dugu, eta gero zuzendaritza batzorde egin zuten, donde Diego, eta sartu gabe. Orduan, claro, baina esaten dute, lortu du
zera, selekzioak lortu ditugu, esaten dut, batzuk esaten ari dira, gu lortu dugu, hostia, atzerapen txiki batekin, retardo hori ez dakinik oso egokia den, baina gauza guztia esan bat dira. Orduan, nazioarteko federazioaren markoa zein da? Lehenengoa, nazioarteko federazioaren araubidea da. Hau da, Ardi Moztaien elkarteak nazioartekoak esaten badu, bakarrik estatuak sar daitezke, bakarrik estatuak sar daitezke. Estatu izan gabez, gu sartzea edo gu aitortu nahi bat gaituzte edo gutzi nahi bat digute, eurek aldatu edo moldatu egin beharko dituzte estatutu horiek, esateko bai, bueno, baukazu ezarrera. Baina da, aurrena, bakoitzaren araubidea, eta bigarrenak kokatuta dagoen estatuaren araubidea. Ojo, pilotari, Iruñan dagoelako. Eta kontrol jurisdikzionala, tasarena, Tribunal Arbitral del Deporte, kirolaren gaineko auzitegia, eta estatuaren jurisdikzioa. Orduan, bitxia da, bueno, bitxia da, Nafarroan abenduaren 28an hartutako erabakia bakarrik zehatua izan dela, aurkatu izan dela tasen, eta ez jurisdikzioa arruntean, baina bueno, hobeto. Bueno, zuzenbide publikoa berzu zuzenbide pribatua edo asoziatiboa. Orduan, zuzenbide pribatuaren abantaileak zeintzu dira, bueno, lehenengoa, eraketa, nazio mailako eraketarako aukera ematen dizula. Eta orduan, honek albideratzen dizkizu, 3 ezaugarri oso importanteak, oso funtsezkoak. Eta lehenengoa da, izena. Segura herri honetan daukagun eskizofrenia horrekin, jazakigu da garen Euskadi, Euskal Herria, Basque Country, ala zer. Orduan, bueno, horrek albideratzen dizu. Zera, elkarte pribatu izan ezkero, etxaude inoren menpe, eta zuk, erabaki dezakezu, gu Baskonia, edo gu Euskadians, esaterako. Bandera ere, zuk, zeure bandera, eman guzu. Osea, ni izaten badu Martin, venga, hemen gauden kuadrilla, bandera egingo dugu, ez dakiz zer. Hori, izango da gure bandera. Eta izango da gure bandera ofiziala. Eta hirugarrena, importantea, nire inkognita, eta horrendik ez dakit inkognita espejatu den, ere zarkia. Ez, piritxa dago, jurisprudentzia sortuta dago, edo nola da, guk erabili dugu, edo aitortu dugu, ja. Ez, jurisprudentzia da sartuta dagoena, nik ikusi nuen... Jurisprudentzia zelan esaten da, sortzen dozunien, jaseo zerrein dozunian, ipiliko zu, lelego kuixa masa erabiltzen, zelan esaten da... Aitzin darita, bai. Bueno, guk abokatu bez gara, guk moztaili gara. Ondo. Baina, esaten zuen, masegi ez aipini gaituen, da, hostia, guk ze ipiniko, JK. Hori da, bai, badau JK jartzen, bai, eta nik ezaten nuen, karo, hemen ere debatea dago, ze batzuk ere Gernikako arbola, nik nire iritzia da ikusi mendizaleak. Ez Japonen egon zirenean neskak, Japonen neskak eta tiralariek irabazi zutenean, hostia, inot ez dakiz eta inork ez esan gabe, hasi ziren Euskusiman mendizaleak kantatzen, eta jende guztia ez zekien, jende guztia kantatzen zuen, eta niretzako oso eretuzerki alaia da, eta hori importantea da. Zene guztu gure herrian ere, alaitasun puntu bat behar dugura zen. Esaterako, euki dugun lehendakari triste horrekin, la ostra. Eta ala ere bizira hundu, da orduan, bueno, da nire iritzia, hori iritzi personal bat besterik ez da, baina iruditeriak badaukak ere importantzia handia. Eta badaude begira, konbentzionalismotik kanpoko ereduak. Eta eredu bat da, Martin Egondo ezagutzen dudana, Euskal Herriko Pilota Konfederazioa, EHPK. Bere garaian ere, eta karo, federazio autonomikoa da, edo Nafarrokoa, edo zera Euskadikoa, eta zer, eta bueno, ikastolen ereduari jarraikiz egin duen Agrupación Europea de Interés Económico. Eta bada, 7 probintzietako elkarte, beste elkarte bat, eta zera ordezkaria dituena provintzia guztietan. Zer gertatzen da oso makinaria, oso egitura niretzako astunegia. Nik gehiago, gaur egun gehiago lehenesten dut, kultur elkarte arrunt bat eta estatutuak. Bariatu estatutuetan, are gehiago, estatutuak behin pasatu behar dira refisotik. Behin pasatzen dituzu eta gaina esaten duzu. Gure marko izango da Euskal Herria. Euskal Herria ere da hitz definitu gabeko hitz bat. Zer da Euskal Herria niretzako, zuretzako? Ez dago zalantzarik. Zer da igual Pradales edo Urkullurentzako? Igual Euskal Herria da 3 probintziatako ente bat.
bueno, nik uste dut, elkarte bat eginda, sartzen duzu esan ez, Euskal Herria, eta horrekin ja funtzionatu dezakezu. Eta gero, barne daudian esaten duzu, begira, ordezkariak izango dira Nafarrokoak, Arabakoak, Bizkaia, Gipuzkoa, Lapurdi, Baxe Nafarro eta Ziberukoak. Eta beste konbentzionalismotik kanpoko beste eredu bada, munduko pilota batzarra, fundazioa, hau fundazio bat da. Hau ere, zuzenbide pribatuan oinarritua, eta hau, nik uste hemen zaudeten gehienok ezagutzen duzuela, baina ezagutzen ez duenarentzako, hau sortu zen pizka bat, nolabaiteko nazioarteko federazio paralelo gizan, pentsatuz edo helburuarekin nazioarteko aitortza hori. Eta zer izan da, azkenean, beste txiringitu bat. Batzu txiringituak baliatzen dituzte, eta, bueno, eta guk hemen segiten dugu. Bueno, esan nahi nuena, bide pribatutik badagoela eratzeko posibilitateak eta posibilitate handia. Orduan, karo, nik askoten zaten dut, zer indezakegu? Kontua da federazioetan, federazioak oso ente presidenzialistak direla. Presidenteak, kriston, zera, ez bakarrik ikusgarritasun aldetik, baizik eta kriston botere dauka. Azken finean, sarrera presidenteak izenbetu behar du, presidenteak ordezkatzen duelako, lehendakariak. Eta zer gertatzen da, herri honetan ere, ez daukagu ofizialtasunik 52 federazioetan gauza batenetik, ez delako eskatu. Eta ez da eskatu, eta ez da izan zerbait, ez dira konturatu, igual bat edo beste, ez ziren konturatuko. Baina ez izan da zerbait antolatua. Ez dute eskatu nahi izan 40 urtetan. Hau norbaitek erantzun beharko du, zergaitik ez duen eskatu nahi izan 40 urtetan sarrera nazioarteko federazioetan. Eskatu nahi ez, eta gainera oztopo jarriz, gogoratzen dut doa, noetan partidu bat izan zenean, oso hotzat azte izan, eta Laurentzi Ganak deitu zigun, eta jode, ez dakit zer, ezaitekin, eta bultatzeko eta hori, eta bale, bai. Gu eres un normalak gara. Esan, bale, sinatu agiri bat, eskatuko duzuela sarrera nazioarteko federazioan, ez dakit zer, eta bale, sinatu zigun, claro, eta ezaiteran, apiskal jendea deitu, eta ez dakit zer, jendea juntzan, eta bueno, dana ondo, eta gero, si te visto no me acuerdo, horantze, egin zigun horrek, eta ez que lan egin digute guztiek, eta orduan, bueno, nik uste dut, bat dela garaia, federazio guztietan, pizkat planteatzen azteko, federazio buruzakitzak eskuratu behar ditula jendeak ikuspegi soziologikotik, Euskal Herritarrok nahi ditu gure kirolariak lehian nazioartean, hori da, baina euneko 80 nahi du. Aldiz, federazio guztiotietako presidente asko ari dira trabajartzen. Futbolekoan, hori ikusi da Landeta, Jon Ardea eta besteak. Eta, klar, hirurak partidu berekoak. Ostra, eta zer gertatu da. Eta partiduak ez du esaten hor, lortu dugu ofizialtasuna. Bueno, nik esaten dena da proposamen konspiratibo bat egin behar dela, ez partidista, baizik eta ofizialista, ofizialtasunaren aldekoa, jendeak konpromiso batzu hartu ditzan. Eta horri begira, planteamendu bat egin, federazio, ja pasatu dira orain ja hauteskundeak, gehienetan, baina, hauteskundeak ere zekiko, dira la urte barrun, nik segituko predikatzen, nahiz eta kasu handirik ez egin, eta ja bukatzeko txapa azkarrau, esan nahi nuena zan, hemen Euskal Herrian gauza egiteko bi eredu daudela. Eredu bat ikusi dugu indela gutxi, beste eredu bat da, lehen aipatu dizuet, bi eredu, bi argazki. Lehen aipatu dizuet, 98an, hor dago Martxel ere, hile gehiagorekin, eta hor dago Urkullu ere, hile gehiagorekin, eta behir hemen, izkinen dagoen buruzoil hori. Buruzoil bi daude izkinetan. Bata txikiena da Tomas García, Izquierda Unidakoa. Eta hor kazetari egon ziren, eta batek esan zuen, oye, poner las camisetas, eta hostia, el Tomás García ya, camiseta jantita echando hostias, nanda. Eta Urkullu horan, zeran lekualdea nolan rigidez horrekin, jantik zuen, ostras. Eta, argazki hori ona izan zen, eta da, gauza egiteko eredu bat. Eta gero badau, gauza egiteko beste eredu bat, dana, igual, federazio bateko presidentea, lehenengoz, neutraltasun politikaren egin beharreari uko eginez, agerraldi bat egin zuena,
partido politiko baten egoitzan. Hau izan da, lehenengo aldia gertatu dena, federazio bateko burua eta beste federazio bateko idazkaria eta pilota munduko batzarreko kidea. Hau da beste eredu bat. Hau da, nik konpartitzen ez dudana eta horregatik, hori zen nire azken zera irudietan. Orduan, ez dakit. Ja, dana argi geratu den. Horren galdera gatoz. Nahiko kristalinoa naiz, nabarituko zen, eta galderaren bat baldin badago, erantzuten saiatuko gara. Bueno, probestuko dugu hemen Iñigo dagoela eta galdera asko ditugula, pasatzeko ja zuzenen jendeen ikusitzen pixka bat nola pentsatu dugun egitea, zenbait galdera, gero bukatzen bazizkigu galderak pasako gara publikoan dagoen jendeari aukera emateko galdetzen. Bueno, denok badakigu orain arte egiteak bidea, baina argi dago, oraindik provintzia dela barruan, Euskal Pilotaren Nazioarteko Federazioan, eta urrengo helburua Euskal Herri mailako txapelketak eta pilota sustatzea eta gure arteko proiektu guztiak gauzatzez gain, zazpi herrietako selekzioari bide ematea, nazioarteko txapelketetan eta beste ekimenetan parte hartzeko. Eta, pixka bat Iñigok azaldu digunaren ariti tiraka, oraindik badaude galdera batzuk. Eta lehendabiziko aldia, berak erantzun du egin batean zer diren klubak eta federazioak. Baina, pixka bat nire hitzekin eta lortzen duan guztien iritzi berdina plazaratzea, federazioak dira elkarte pribatuak, klubak elkarte pribatuak dira, baina federazioek momentu honetan orain dagoen legediarekin funtzio publiko bat egiten dute, ez? Funtzio publiko batzuk jorratzen dituzte. Esaterako hauteskundeak egiten dituztenean, hori funtzio publikoa da, eta, funtzio publiko gutxi batzuk. Lizentziak ematere bai. Esaterako bai, hori epaten dute. Bai, ongi, hori argituta, kontua da, ze formulak, zuia planteatu dituzu batzuk, ikaston eredukoak, EHBPK-arena eta beste batzuk, egon daitezke batzuk, beste formula batzuk, komentatu dugu, eta Euroeskualdeak ere berretsi du EHBPK-arentzat, gura bi urte eskatu genuela Euroko proiektu bat, eman digu finanziazioa, hori eskatu dugu berri bat, onartu dugu eskaera ere, eta segurazki izango du finanziazioa, baina nik aztertu dut baita Nafarroa eta Euskadiko legedia. Eta ikusten dut, batez ere federazioi begira, badagoela beste aukera bat, hitzarmenen bitartekoa. Bien artean, bi kirol legeetan begiratu dut, bai Nafarroan eta Euskadikoan, hitzarmenak jartzen du, dela tresna bat, federazioek haien artean bere txapelketak ere proiektuak amankomunean garatzeko. Nola ikusten duzu hori? Nik ikusten dudana da gaur egun batez ere pilotan. Euskal pilotan, egia da, Nafar legeak aurre ikusten duela aukera hori hitzarmenetarako, baina nik uste oker ez banabil bakarrik da maila autonomikorako oker ez banabil. Eta asunto da, hori dena egiten dena, zera hori erdi egitea da, hori oso ondo. Baina nik orain gehiago kezkatzen nagoena da, ze jokaldi egin duten hemen, mugimendu handiak egon dira nazioarteko pilota federazioan, Euskadikoa onartua izan da. Baina gero, jarraian, nolabaiteko ezkestakit zer izan den lehendakariaren ebazpena, lehendakariaren erabakia, zer ez da izan federazioarena. Hor esatea, bakarrik Euskadikoek parte ardezaketela, gaina auzotartasuna eduki behar dutela aurreko 3 urtetatik. Negoziaketa, guk lehendabiziko eskutik dakiguna da, behin Euskadiko Federazioa onartua, izan da, hemen, Errinka jokatzen ari den txapelketaren inguruan, negoziaketa bat esateko nor sartzen den talde bakoitzan, nolabait. Eta Euskadiko kasu honetan selekzioan sartzeko, irizpideak hauek izan dira. Lehendabizi, 3 urtez erroldatu egon behar dela 3 provintzietan, lehenagotik edo orain, 3 urtez, eta Espainiako naziotasuna izatea. Eta horiek aukera daukate Euskal selekzioekin jokatzeko. Baita ere, estatu espainoleko erekin batera. Eta badira, kasu berezi batzuk izan daitezkenak, hori Nafarroan edo Iparralde eta nazioarteko pasaporte bikoitza izatea,
adibidez Amerikarrak, eta hori jokatzen ere Zorrozabaltarrak, edo hemen deitu didana Ugarte, eta hori guztiak, naziotasun bikoitza izatea, eta betetzea aurreko erroldatasun paper hori, eta aukeratzea izatea, bi edo ditu selekzioa. Baina, momentuz, izan da negoziak eta baten ondorioz. Baldintzak ez dira berdinak edo direntzat. Ez dira berdinak, ez. Estatu batzuetan jolasten dutenek, ez dira behartuak errondatzea, 3 urte edo 5 urte. Hori, egia da. Ordu Nafarrak aldabe parte hartu? Bueno, Nafarrak betetzen badute 3 urteko residentzia. Ez da eskatu jokatzeko aukera izazkan. Ez baina, betetzen bada Espainia errotatuta otia. Emilek ligandu bakarti, urte bi inguru, eta ordua etxik. Egin zelan, Madrilen Euskadirako aldatu zanez, Euskadiko bakarrik eukiduren aukeri jokatzeko. Nafartarrak euren bide hartu bida ben, aukeri dauki. Baina ez bada behartzen, Gaur bertan Mitxelenak, izan daiteke pertsona bat Nafarroan erroldata dagoena eta biztela duela 40 urte, eta bere bizitzan 3 urtez bizi zen bada hemen 3 probintziatan aukera dauka. Hola da, eta hori da, onartu dena hemengo txapeketarako. Berdinta noiz izan dituen 3 urte hori erroldatuta Euskadi. Berdinta. Nahiz eta orain Nafarroan bizi hori. Bi baldintza dira nagusi. Estatu espainoleko pasaporte izatea, eta 3 urtez, 3 probintziatan erroldatu egote. Hori dira. Gaurko baldintzak guretzat hori dira. Baina, baldintzak ez du, esan nahi du, hor, zuzenbide asoziatiboaren bitartez, ni federatzen baldin banaiz Nafarroan, eta Nafarroan ni federatzeko, nire ez diat eskatuko auzotartasuna nun nagoen enpadronatuta. Ez. Nik lizentziatarako dut Nafarroan, jokatuko dut Nafarroan. Ara jomunez? Baina gero badu bere lizentzia bat behar dutela, edo Gipuzkoan, edo Alarran, edo Bizkaian. Hik autoatu behar dut ere Nafarroko ustea. Baina esan nahi dut, hemen ezarri diren printzipio horiek oso gorra dira, eta nik dut, izan dira, batez ere pozik egitearen Federazio Espainola eta... Argi dago planteamendu dela, bai Estatu Espainol eta Frantziarrek onartu dutela modu txarrez, baina batez ere kirolarroan potentziala galdu dezaketelako, horregatik ez dutea beste, eta ikusiko da txapeketa horretan gero ze balantze dagoen. Baina galdera da, posible litzateke kasu honetan, zuk aipatu duzu bezala, erabat ambito publiko hori utzi aparte eta pribatutik joatea, hau da, Euskal Herriko Pilota Konfederazioan, teorikoki nazioarteko federazioan eskaera egiten badu eta bertako parteide esaten badute nahi dugu, posible da. Jakina. Kasu dago ez dakit Zalantza bat, baina lehen egipatu oso, gaur rengo figura juridiko modura gezo bideratuko zendula kulturtalde modura. Baina kulturtalde modura basara, diru laguntzak eskatzerakuan... Diru laguntzak beste kontu bada. Baina Euskadiko federazioetara, juneskero edo danalakoetara, urak kirolari dago kironez, ez dutzue onartzen. Ez hori da, asuntoa da, lehentasunak ikusten dena da, oso simplea. Zif bat ataratzea. Zif bat daukazu eta ja bat zara. Ez gure kasuan dena guztiz kontraktua. Juntosko iniziatiba gutxuk gara puntara. Gu lortu dugu, somos supermajos, da guri emonek gaitxue. Ofizialtasuna ez pakatu, nazio aitortza. Nazio aitortza hori badaukogu, eta beste kontu guztia da, zelan bideratzen dugu, lortu alizateko, ez aitortza, baina irudikatzeko edo danalakua, zazpi herrialde horrek bat etxen dabelagu. Osea, gu dauko zen horretanak zazpi herrialdetakoak osatzen dabe. Hor, antzeko do kasu bat egon zen, Buskunfu, Patximalta hor, Gasteizko bat, hori eta harrek ere zeukan zailtasuna zen, Buskunfu etxegola onartua koiren barruan kirol berezitu bezala. Berak ere eskatzen zituen subentzioet hori, eta ez da kirola. Baina aitortuta nago eta nazioarteko zeratan, beti izaten da nazioarteko federazioa, baina nazioarteko federazioa ez dauka zertan federazio izena auki. Zaterako surfean asoziazioa da, International Surf Association. Eta da,
asoziazioa, elkarte bat da. Orduan, federazioa deitzea, federazioa deitura bat da, besterik gabe. Gure munduan, Zelanda Berrian, Inglaterran, Irlanda, nontxe egon gara Irlandan, datorren egian, hungo gara Frantzire, Euskal Herria Frantziaren kontra jokatuko dugu. Eta hori danak diez asoziazioek, elkarteak. Asoziazioan de tondo del moton. Ez da bat azorik, eurek onartu nahi bazaitue, asoziazioan deitu, lagun kuadria deitu edo federazioa deitu. FIFA deitu. Bai, onartu nahi bazaitue, onartu bazaitue, hori da. Da, borondatea, zurea, zuk han sarrera eskatu nahi duzula eta hori adieraztea, eta eurek esatea benga. Hori onarpena hori baguko gu, onartzen gaitxu dudana lakoa, baina kontua da, guk bideratu dugu, Euskal Herriko Ardimoste txapelketia eta irudikatu edo gonbidatu dugu Frantzia, Espainia, eta gehuaz lehiatzeko onakoan, da hori guztia bideratu alizateko, karo, finantzian bihar dugu. Finantzizateko, sartzen gara impostio baten esaten dena, bai, eta esatuzu, bueno, leku batzutatik, ze karo, nino ez gara, nekazaritza, kirola, hortxe ez, baina, bueno, diputazioiak dirua esan digun ipintzen dabe. Baina, ulertzen zu? Bai, baina baina marka, hau izan behar da. Esatu zau, ez sentitzen du, marka horreaz, edo markarekin, baina markapean, ez sentitzen du, gurre aparrak eta iparraldekuak ez dauz, hori, oza, pare, jungo gara, ulertzen zu, baina, karo, naparren gandik zelan lortzen duzu asaltzenaz, ez? Eskertzen dugu, Euskari Baskantri implikazioa. Gu markarekin, markapean, ez sentitzen dugu, baina... Horrekin, bale, baina horren markapean ezin gara, zelan, zer esaten duzuen naparrak eta iparraldeko lagunak? Euskal Herriko Ardimostaila elkartia gara. Lagun dago erregistratuta? Bizkaia. Bai. Azken finean, Nafarrokoek ere, esan nahi du, subentzioa emateko borondatea badukie, nahiz eta Euskadi izen euki, subentzioa emango dute, dira subentzioak finean da nahiaren. Ezin izan dugu, heldu, batu izan gara. Beste gaza bat, guk bauzkagu mostaileak, egon leikez, Zelanda Berria noen Euskaldunak, mosten, adibidez gure kasuan, gura dabena Euskal Herriko taldean izen. Nor garaiku esateko euri ezetz. Sentitzen badabe Euskaldunak? Zeure kasua eus, Nire kasua. Nire pasaporte britaniko dauko, nire izena Joseph da. Joseba, deitzen duztien, baina, nire kasua. Kontuz con iniziatiba esan da, honek. Azkenien, un inglés que vino a Bilbao, se fue al resto del mundu kontseiluen gana, eta munduko guztiak ikusten dugu ondo, baina bertako ekina, oztopoek. Bai, hori da, gure tragedia hori da. Gobernua hemen ondatzen ez da mitarten. Aldera dut nuke. Iparaldeko izanez, notasun ageri bakarra. Orduan, gaurko baldintziak ikusita notasun ageriarena lehentasun badela, Europako legediak zertan posible nuke lagundu, edo gailetik pasa. Ez, baina hori pilotan nazioarteko federazioak inposatu du. Eta Europako legediak esaten duela ere... Bere baldintzetan sartu behar du. Bai. Da, gauza berdina da, Espainiako legea egon, ala ez egon, abenduaren 28ko bozketa egintzenean borondate berdinak izan baziren, Espainiako legea astu erabat, eta han bozketa gura egin bazan, emaitza berdina izango bazan, horrein hemen hau ziren gaur betzala pilotariak. Orkestioa egin behar dena da, baldintzak aldatutu du. Hori da dagoena. Hor, ikusten nuen zer nuen, igual, hori errekurritu lezake Euskadiko Federazioak, baina, piano, Euskadiko Federazioa, ontsa, sartu berria eta, orkestra antipostioa, montatzen aztea, errekurrituko izu, barne, zera bat. Baldintza horiek? Bai. Esan nahi du, hor niteke, baina niko goratzen, Zagorren egon ginenean 2000 eta, ez dugu goratzen, 2012, 2008, hostia, hori dela urte. Han, itzeiten, hango presidentearekin, Alan, ez dakit, irlandez bat, eta nire zen, hostia, baina, surfista gehiago,
espektakulo gehiago, jende gehiago, diru gehiago, dana gehiago, eta bera, bai, eta jaleo gehiago, hostia, jaleo jartzen duena, hartu, llevenselo, fuera, eta jo, hemen jendea dau desiatzen, kompetizteko, Espainiaren kontra, Frantziaren kontra, Irlandaren kontra, edo beste dozinaren kontra, eta hori da, azken finean da, jode, zu onartzen baduzu Euskal Federazioa eta hori, eska hona izango da zuretzako, ze gaina, gobernuak dirua emango dizu. Hor oso importantea dena da, koordinatzea zera guztia, koordinatzea estamentu guztia, estamento gobernatiboa, batez ere. Federazioa, jaularitza, diputazioak, danak eskutik jutea, eta zera azken finean, da, jendeak konbentzitzeko, zu bekartzen dituzunak, zera, Kazabon eta honi izango zioten. Hori hau daukazu, baina 2000 eta Bilboko noiz izango da. 2008an, ikusi un festin del Kokon, Bilbon. Claro, eta horrekin, Kazabon edo jende guztiak, klen, ze ondo. Azken finean, hori da, bakarri, iragartzea eta esatea, begira, guk hauen modu dizugu, eta tortzen bazara, alfombra gorria eukiko duzu Bilbon. Praktikotasun batera, demagun, orain ja, badugula Euskadiko Federazioa nahiko lerrokatuta, 7 herrialdeak batera hor egoteko, posible ditzateke ibilbide bat, aukera ezberdina daude, esatea, 7 egoteko, nolabait bidai juridikoa. Egitea hitzarmen bat, Euskadiko Federazioa, Nafarroako Federazioa edo klub asko elkartzen duen erakunde batekin, hor badugu bat, eta iparraldean berdina pilota batzordea edo beste erakunde bat hartzeitula klub batzuk. Eta horiekin hitzarmen batean, esatea, konfederatu edo hitzada helburu batzuk planteatu ditzagun. Eta horien artean, Euskal Herriko txapeketak egitea, zeuren arte antolatzen ditu Euskadiko Federazioak eta gonbidatzen ditu besteak, eta selekzioa, Euskal Herriko selekzioa kudeatzea. Posibilitzateke hitzarmen bat, eta galdera da, hitzarmen hori errespetuatua beharko litzateke izan, zen nik irakurri ditut Nafarroko eta Euskadiko legeak, eta esaten du, federazioak egite dituzte funtzio publikoak, baina autonomia daukate nahi dituzten hitzarmen guztiak egiteko bere kirola garatzeko. Baina, hitzarmen hori onartu behar dizuna da Kazabon. Ez da Michelena. Michelenak egin alditu nahi beste hitzarmen Belaterekin, EHPK-rekin, Uarteko pilota elkartearekin, nahi duzunarekin. Hortara egitxen, baina lehen da bizi, hitzarmen horiek errespetatuak izan beharko ziren bakoitzaren etxean. Baina, Michelenarekin edo Euskadiko Federazioarekin nahi beste hitzarmen. Zer gertatzen da, ordezkaritza, nik Kazabon personalizatu egiten dut, lehen esan dudalako oso personalistak direlako federazioak. Baina nazioarteko federazioak esan du, Euskadikoak konpetitzekotan, momentuz, hemen, 3 urteko auzotartasuna, ez dakiz, langa hori altzatu behar duena, ez da Michelena, baizik eta Kazabon amplioa. Baina, zer nahi dut, behin hori eginda, nik uste badagoela oinarri sendo bat joateko nazioarteko federazioa eta esatea, nahi dugu sartu gai ordenean, hitzarmen hau egin dugula eta badugu populazio oinarri asko handiagoa eta nahi dugu aldatu baldintzak urrengo nazioarteko txapeketetan beste batzuk dituzten arabera. Estatu batuak, hemen planteatuak, horretxe hemengo pelotari batek, deitu du telefonoz, eta hori izan liteke bide juridiko bat ere, bai, posible, oso posible. Hori baino simpleagoa da Kazabonek oinatzatea. Eta nik bintzat, Michelena eta Michelenaren taldea, bai ikusten du, Egon gunean botasun bertzoa, nik uste dut danok unkituta, danok bolan, ostra, hori zan espero genduena, ez agerraldi bat partido politiko baten egoitzen. Bertso hori, bertso baten sintetizatu zuen dana. Ze festa izan den, ze lorpen handia izan den, ze guztion poza izan den, eta ze falta zaigun. Hori izan zen, bertso hori izan zen, borobila, eta nik uste dut, asmo oso argi daukatela. Zer gertatzen da, sartu berria zarenean, etxaraziko hor, guztiatu zaizera. Momentuz, azten zara pizkat, baldintzak errespetatzen, baina, gero konplizitateak eta egingo dituzu, eta gero konplizitateak, eta hori, esan nahi dut, hori, bildukoak zera, Madrilen daudenak eta esaten dute. Askotan, oin artean ikusten gintuzten, deabru bezala, azufre usaina, ez da bizata, hostia, zu jatorra zara, eta zurekin oso ondo, eta zu. Hostia, eta azten zara, eta, zera harreman pertsonalak ere azten du.
Eta nik uste dut Mitxelena oso embajadore hona dela, harreman pertsonal horiek jorratzeko, eta momentu batean ja gehiengoa ikusten duenean esateko, hemen injustizia badaude napar batzu, nahi dutenak, napar batzu, iparraldeko batzu, kostala kosta nahi dutenak gurekin, eta jode. Hau ez da bidezkoa, ez da gitzero, eta holengo batean esan dut, zimera igual, zerakoa Australiakoa ni, edo ez dakin ongoari, berdin zait, doazela, eta aurrera. Eta gaina, pozik egongo bere aurrek, lehia handiagoa izango bada, hobeto. Orduan, nik uste dut hori dela bidea, orain, euskal pilotan. Beste deporteetan, beste kiroletan, ez dakit, baina euskal pilotan, nik hau ondo ikusten dut, momentuz, hori da. Galdera gehiago? Ja, badugu ordua iaia, frontoira joateko. Bueno, badak izu bedugula orain Euskal Selekzioa Espainia, partidu interesgarriak. Bai, eta aiakarrari foto bat hartu lehenago. Bai, orduan, ontzat ematen dugu, Aiko? Eskerrik asko. Hitzarmena jasota daude, hitzarmen horiek federazioen artean. Eta kluben artean,